Bideo honetan zenbakien multiploak eta zatitzaileak ikusiko ditugu Borja Alonsoren eskutik. Zenbakien multiploak eta zatitzaileak. Zer da zenbaki arrunt baten multiploa? Zenbaki hori beste dozein zenbaki arruntekin biderkatzean lortzen dena da. Esaterako, lauren multiploen multzoa zeintzuk izango dire? Lau bider bat lau, lau bider bi sortzi, lau bider hiru 12, lau bider lau 16, lau bider bost 20, lau bider sei eta lau, lau bider zazpi eta sortzi, eta bar. Zazpirenak bardin. Zazpi bider zazpi, zazpi bider bi 14, bider hiru eta bat, bider lau eta sortzi, bider bost eta 15, bider sei eta bi, eta bar. Begiratu zelan jartzen den, garrantzitsua. Letra larria, multiploen kasuan, zatitzaileen kasuan letra larria ere, kasuetan zeta, gero parentesi artean zenbakia, bai multiplotan, bai zatitzaileetan, gero bardin ikurra, eta kakotxoen artean, multiplo guztiak. Hemen zatitzaile guztiak be, multiploetan jarri dugun modu berdina. Hau horrela diraztean, esan alda, 12 lauren multiploa dela, edo 8 lauren multiploa, edo 16 lauren multiploa. Ezin dana izan da, lau dela, 20, 24 edo 28 multiploa. Ez delako gila. Lau izango da, 12, 16 edo 20 zatitzailea. Multiploak beti jarriko ditugu, hiru punturekin, infinitoak direlako, zatitzaileak ordea ez mugatuak dira. 10 zatitzaileak agulatu nahi baditugu, 10 zati bat, moten gau zenbaki osoa. 10 zati bi, bost, 10 zati iru ez dago moten, horretik ez da gertzen hemen. 10 zati lau, ez, 10 zati bost, 10 zati sei ez, zati zazpi ez, zati sortzi ez, zati bederatzi ez, zati 10, barri hori, Eta horren lagunak izango dire bakarrik. Ogeren kasuan bardin, zatiketak egiten ditugu. Multiplotan biderketak egiten ditugu, lau bider bat, lau bider hemen zatiketak egiten ditugu. Hogei zati bat, zenbaki osoa. Hogei zati bi, zenbaki osoa. Hogei zati iru, ez dago moten. Hogei zati lau, zenbaki osoa. Hogei zati bost, zenbaki osoa. Hogei zati sei, zati zazpi, zati sortzi, zati bederatzi, zati 10, barri ere, Eta horrela, hogei arte arte. Eta horrela lortzen dire zatitzaile guztia.